Otsailaren 28an, lerrokatze planetario bat ikusteko egunik aproposena izango dugu, bitxiena da justu 7 daudela ikusgai. Hau da, horizontetik gainean, ilunabarrean egongo direlako. 7tan gutxi gorabehera eguzkia sartuko da, eta behar dugu denbora pixka bat pasatzea, argitasuna pixka jaisteko, eta orduan hegoalderuntz zuzenduta begiratu behar dugu horizontera eta mendebaldetik ekialdera aurkituko genituzke planeta desberdinak. 5 begi hutsez ikus daitezke, baina Urano eta Neptuno beharko ditugu, nahi badugu ikusi, teleskopio bat. Behar dugu egun argia, hodeirik gabekoa, porque bestela ezin da ikusi, eta horizontean ikusteko hori zailena izango da, Merkurio eta Saturno oso hurbil daude horizontetik argitasunean murgilduta, eta edozein laino, edozein eraikinak ez dugu utziko, baina beste guztiak bai. Ez badauka ohitura zerura begiratzeko, komeni da aplikazio bat edukitzea. Nik esango nuke bat, besterik gabe, Stellarium, gutxienez minimoa erakusten dizu eta laguntzen dizu kokatzen, non daude planetak eta izarrik distiratsuenak. Benetazko lerrokatze bat gertatzeko eguzki sisteman, planeta guztiak bata bestearen atzetik egon beharko lirateke. Horrela, ikusiko genituzke planeta guztiak, orain bezala, baina zeruko zonalde oso txiki batean. Konfigurazio hori, benetazko lerrokatze hori, ez da inoiz gertatuko, ematen du behar dela 300.000 milioi urte, hori gertatzeko, eta askoz ere lehenago, 5.000 milioi urte barru edo, gure eguzkia errealdoi gorria bihurtuko da, eta barruko planetak Marte barne irentsiko ditu. Benetazko lerrokatze hori ez dugu inoiz ikusiko.